streaming bardine... Gabon. Bueno, oaintxe probatzen dut, oi. A ber, zitaleekin dago, bai. Pantalla nahi diot, eske nik hau inunen zeakin, Bueno, ba, mentxe gau... Itxaron, ze hori dau, iragarkiz dauz. Ah, vale. Podrás Gabon, ver Lastai Txapel, Gabon Gorka, Gabon Jolliz, Gabon Axuri... Bai. Aupa, Axuri, ziu! Komando gabe. Bai, beti. Ia peni jargi dauela Assassin's Creedera jolasten. Bai, esan dit. Bueno, 6 Esan dit Raiden goitela guain pixkaten gozala eta Raiden goziala. Ondo. Así que hoxe jarraituko eta aurreko nutzen un leku Resident Evil, zazpila, eta nik uste ja ez diala inbeste susto ongo gaur, baina bueno, pijama berri bat behar duk. Bakizu amak zesan diten, ez? Inun izte histori bat susto batena, igo inun, eta esate santzian aberrenekan lotxik pijaman ateatzea. Twitchen. Oin eraman erantzuna. Bitu, nik hori dakote, zelan da, pijamak az dakote, ia. Zaztarrak kalela atateko pijamigaz loatxatuten basaran, hauri da pijami. Ez pasaran loatxatuten zaztarrak ataten kalera, horregaz jantxizegaz, ez da pijamia. Ni bain hau pijama hau da luzia, baina gero udaran manga motxeko kamiseta pia dazka da... Osa, kamiseta normala dia. Futbolekuak. Bai, kamiseta normala eta frakalaburrek. Hoi da, kiroleko frakagoitakuak. Bai, baina usantzize, bai. De jotatite, zer eta nire inglesata desko joratzen. Jon Liz, Axuri, aber paketean iziristen egurero aire izbuzoien bidatzen, Niriate pakete bat bialdu, Axurik da Jon Lizek gero unboxing eiteko zuzenen. Vale, bota intxarrondora segiduen, ia. Bueno, jarriko jokua. Eta zoze gaizki bain bai joa, abixatu nazue, bai. Discordetik dakat konpartituta, bai, Ez dakit ikustezun zital Discorden. Bai, bizetako dezalda batera. Vale. Ba, ni bain ingoetena da, pantalla aldatu zera playa jarriko ordenadoreko beharren, hobete ikustetela 4K. Full HD, ia. 4K, marabila bat. Daurungu zein 8K edo zer? 8K, urrengoa bai. Venga, eta continuar. 5G. 5G ez dakit nola da un asuntua hemen. Dijotatitelek esate un mitik gaztetxeko nikia pijama bezala, totalmente. Dakat basketeko bat, txapelketana iru biderriru. Gaztetxekoa. Esan. Hauntxik esango txutzelako atxerapena dakon horrek. Ba, 10 segundu bolako, 5, 10. Ba, 5 edo lan, 10 ez dut pentsa da jaten nik, Berez ustet, zera, indaitekela unditu. Atzerapena. Bai. Continuar. Vale. Ba, hementxe gorde genuen. Ba, 5 segundu. 5 segundu bez, 5 segundu. Iru edo lan, ez dakit. Eta ingo detena da pixkat hau txukundu lehenengo. Hau fuera. Eta hau fuera. Eta beste guztiak ingatu iten naiz, ez? Bai. Zelan inbitzen da hau pantaien handizen, ja. Vale, listo. Ready for action. Vale, galdera mont bain bakatzu zital, esan, Ja, nik igual txata behituko txut. Bai, bueno, nia bai behitzen nahi lasai, Bai, vale. Bai. Kontrolo. Ostan txin ez dakot, ze badakoten iminze Discordeku ez dut ikusten bestie. Pantaile, klaro, ze pantailan dizan dakot. Vale. Bueno, zeuko behituten basun, ba, bueno.
Bale, ba, honekin, ni uste eta aurrea ja. Bale, etorri nintzen, handik, frentetik uste da, inbarnait, jetxionea bera. Ja, iuntasunea, berriz. Kargatu ingo tarma, kargatuta dakat. Bale. Bale, horrate bat. Hau, beltza hau ez dakit zer dan. Hori bai okitxezen dagoen, honek amnesiako horrek. Haulako... Zelan da, zeu zer biziziotil esan... Ez que ez dakit, etxe honetan, esperimentuke hondia egiten, orduan, auskalo. Da hori, arboli eta animalizin arteko zeu zer, ez da? Gogoratzei, Stranger Things bai ikusi duzu telesaia. Antzeko, bai olako zehoz, ez? Antzeko... Bai, rollo, bai. Hemen atako zaizkit, bitxo hau. Emon palo bategaz, joder. Saca, palo Joder. Ya está. Kosta iteia, Behatzi bala, tío. Demagorgon, hoi da DJ titel. Kosta iteia, akatzea, cago en la leche. Balasto txapelez, dia zombiak berez, ez dakit zer dian. Joder, hemen beste badago, ez? Itzale ikusiet. Bai. Korri. Ezin zara... Bai? Ezin zazu eskibe? Oso zaila joko hontan eskibatzea. Buah. Tío, te matan. Lau tiro, burun. Bai. Kontatu ditut usted. Buf. Lasmatu inbardia. A ver, tarda hemen. He cogido el tepo de ver. Acuérdate, joder, 3A y una huella. Vale, hau emateu udala gorputza akzatzeko, ez? Bida hau, ez? Baten ongo da... Si, bat dago, ez? Igartzen da mandu gazozola jolazten. Bai, ez? Uff. Robocop. Baina nahi hola gustatzen zait, Bueno, gotxa da, ba... Aurre, ez zer onda, ez da? Izenen bat edo... Bai, baina ez da... Berez, esaten zian, Igual barroa sortu misara? Ez dituzten, saiau naiz. Behor, askanan zeu zer egonda, etiketa bat edo onda. Bai, hemen izenak daude, hemen dago Tamara. Eta bakoitzak izena du. Bale, William. Eta berez berexia da, hau, itxoin, hemen azpin. Hau ez arraz, hauetan. Hemen berez arrautxak edo jasoko dira hortik. Lara. Da zer esan txutagoela hor? Hemen jartzen du... Lo he encerrado en la... Sácalo cuando esté listo. 3A y una huella. Haz lo que quieras con su chica. Es que ez dakit. Eskerren gokun zer onda? Hauri egiriz, eskerren gokua? Hemen, hau. Ba. Travis. Ez dago ezer barren, Denak iriki ditut. Berez hau da, porque huella
Bueno, ez dakit. Beste kendu Discorda ibila. Ze petaintze. Bai, bale. A Bai. ver. Txene, momentu bat. Amentik ikuskot, zelan da... Twitchetik. Twitchetik ikuskot eta listo. Vale, Discorda. Tutxo bat. Pantalla. Dejar de transmitir, vale. Eta... Bada, Twitch ondo dijoa, ez? Oin bai, momento baten ez dakitz, esan badan... Vale. Bueno, beste gabe, gela hortan, ni aurrea jun naiteke. Ez da da aurrean. Horrate bat. Vale, hau etxia. Buah, eta hemen. Zau zer dago, fijo. Mira, joko onta mantxo joan behar da, bestela... Amapa, oso ondo. Vale. Munizio gehiagia emate jate, Vale, eta hemen. Esan da bengo naiz. Iepa, eta hau zer da. Vale. Hau bakit zertako dan. Aurrekoan badator barrebusa. Aurrekoan ikusi nituen ate batzuk eskorpioi simboloekin, hasi que pentsatet giltza hori dala ate horiek irikitzeko. Foto misteriosa. Pulburakin intendia, balak, bale, horienekin. Bale, eta hemen beraka. Guaindik ez gara jungo hortik. Ostras, joder! Eskua jartzo gaina, gurun, tío. Ma gau txartu bidiz bat. Zer? Zital? Zer santzu? Txon, zuk lelau dispara eta bakigu muti zelako garen da, monotarea. Monotarea. Bai. Hori, zer handako izena... Gauze asko dauzela hartuteko eta bituteko eta hori. Bai, ez da, bidea hor beste badato. Ez, ben joku hontan gaina kontu ibili bat da, eta saitu honak hartu. Ez fallau. Osa, fallau bindet. Bat. Bi. Bat emon bat esan da. Ikusten dana... Ia mor... Vale, ya está. Es que sillak respaldoa daukala, bestela atzeaka. Bai, es que dago la silla atzeaka tope. Ibila, pistola horrek ez dauka indarrik. Haupa Josu, gabon. Benetan betxo. Pistoli txinutakue. Bai, gero arma gehiago lortzen dira, baino... Ostras. Baina... Bale, itxe. Indezak zozen, ez. Bueno, sendatik gonaiz. Zozen, joder, bida beste bat, tío. Joder.
Auri, eskapa. Da, angulo topa ondo. Hanketa, bai. Tío. Ya está. Bai, baina, joder. Venom, bai, esaten du Josu Venomen antzadaka, bai. Baka... Urtsu eta hori rollo da, ezta? Bai. Jo, ikusten dara... Total astiro zuzela, Mancho. Bai, bueno, joku da ulan, Bai, oza, eta joder, beste bada. Pentsalik eundago ikillo dako zuzela. Ez, baina nahi, eta korri bida nola di joan, Oain korrikan di joan. Epa, beste bat. Bai, beste bat. Ezin zezu ati sarratu dolan. Bai, uste baiet, aldala. Bueno, ba, hemen ez. Hemen atzen jarria, o ez dakit desagertu inda. Ui, ba, desagertu inda, Bera hori? Monstrue? Bai, Venom... Hau? Sasi Venom. Hau paion, Gabon... Bida, atera iten, bida nondik atean. Ba. Stalker, Bi daude. Ahora giñakua. Barriro du beralekora. Bi dauz, bai. Karo, nio ni streamingetik... Bai, behan dugu ikustezu, ez? Bai. Si, baino... Dakat, oaindik mia purtzil horrekin bueltak azabiltz. Bai. Zemat bala dako zu, ze justo logu dako zu bertan hor... Ja, iru bala. Ez que ez ditu takatu. Ja, eskapa emisara, ez da, korri zen. Bai, igual zona hoi utziko dut berandugo eta jungona izatzea lortu dutela giltzau abertzer da hon. Ez, ba, hau dena indet, ez? Bai. Ez da gustatzen nire hori gero atxera zuen eta ez dakizear da, Liatu itezea. Bai, bof. Hemen, hau liosoa da, baina mapa ikasten jutezea, etxe bat da, azkenen, bueno, bi etxe dia ustez. Ja. Bida, zondik atatzea. Panetetik atatzea. Ja. Bai. Zileku berdina, bueltatu naiz. Buelta eman. Claro, bai, buelta guzti zemon zazu horreri... Ahora dortzu bat. Eta irtera nun da, hau da, hemen. Vale. Ingotena da, ja batzuk akatu ditut, da uste ez diala berriz ateatzen. Akatuta gero, orduan gordengoet. Gorde zitzen da, horretan... Hemen, kaseta hauetan. Kasetetan. Bai. Korretan nahi lehenengo Resident Evilen... Zen da, idazteko makinetan pentsatzen esan dela. Bai, hori da, bai. Iminin nauen noin gitzi eta zaten, zelako nagize, Ez dakizen bat item, desde Zaila iten da. Horrekaz... Eta Tetrisen bardezu pixkat. Bai, hago bizitzen duz, horren beste... Bida, gantzua bat lortu eta gantzua da irikitzeko kajoiak da. Ja. Orduan, hemen zer da hon, bida, munizioa zondo. Jon, eskua intziaten Josi. Nola ikustat, nire eskua. Ezin dut, ez? Ezin dut erakutsi behin, baina dakat Josita. Lasto txapelek esateu zintarekin gordetzen zala. Bale, eta hemen... Lehenengo Resident Evilen? Ez dakit lehenengoa, ni lehenengoa nahi batzen. Txen, hemen lortu dut... Ontzik bitukot. Foto misteriosa. Bida. He escogido algo muy interesante aquí, a ver si lo encuentra. Escondido. Vale, eta tximini bat dago. Eta uste dut bak inunda hon tximini hau. Bai, lehenengo hiruetan eta remakean uste esaten du Lasto txapelek. Jon, ikusten duzu eskua nola dakaten grapakin Josia? Hemen dago.
Orduan utziko dut, argazkia hemen. Eta medizina bai. Eta ez dakat eskopeta, orduan munizion de eskopeta bai utzin dut. Tontakeria daukitzia. Jo, eta akorren Resident Evilen bebai lehenguen ate bat pasa eta animazioe. Ja, bai. Ate bat pasa animazio. Hola kargatzen jokua. Gabon lomizia. Hola Nafarroa. Frankenstein monstrua, bai. Antzeko zehoze. Bale, orduan, ingo naiz atzea huelta giltzak atela eta iriko ditut... Bueno, ber beste tipoa agertzen zaite, no? Bide hemen, adibidez hau. Baina beste ate bat zeone, bai, Abendako zuz eskorpioiek. Bida nun nahon, hasieran nago. Atajo bada besteik ez. Zozen zute goran. Eta pistoli dako zu da zintzui girile izo bat, ez? Bida, banejoa. Ba, bera jetxiko naiz berriz, Beste gabe, ez dana atajoa irikitzeko ustez. Igual beste ate bat eskorpioena bai badago, baina ez dakit. Eta giltzeketxu balizo? Ez da giltzezu hartzin barriro edo erabilizu daia dagur? Ez, giltza denba guztin daukat. Bale, bueno. Orduan, berez mapa igual jartzen dizio, ze. Salón principal... Ez gorantzian sugeanak ustet. Simbolo bat ikustezu hor, itxita daudena cuarto de los niños, cuarto principal. Bai. Simbolo badakate sugeana beste giltza bat izangoa. Sugoia edo ese bat? Suge bada, ez? Kobra oitako bat emateu dala. Ez dakit, Eta beste ez dakit, zela. Bueno, bera jarraituko dugu. Zenba bala dazkat? 12. 15. Gutxi da, Aupa Josu, eskerrik asko jarraitzagatik. Vale, hemen ez. Está cerrado. Vale, hemendik zan. Ez, ondo nijua, Bida. Hau da sugeana esaten izuna. Iargi eskerrik asko raid horregatik. Gabon, ate. Beste giltza behar dut. Kakazarra. Aupa, Gabon. 10 pertsona, daburduko etxo? Aupa. Munición de escopeta. A ver, mapa. ¿Ves? Ese. Hor beste ate bada, vale. Gaizki pasa naiz. Aupa, deke MJ ongi etorri kanalea. Hemen gabiltza Resident Evilekin pixkat. Ostia, txo, zelako niketako zi ez da? Kauen dios. Batzuk zaila dia, John Sarki euskalduna. Bueno, Joni deitzen jozu Jon. Ateri, ate. Ate bilau 0-iru. Bilau 0-iru. Eta ilargi, ebai dakal lau bat, jarrita. Eta dek MJ, pues dek deitzen jozu eta punto. Azuri beltza, da gero gidoi bajue. Ba, okupatuta hongo zalako. Joder, azuri beltza justo.
Ez da esango bererik kontrasini astu datxola eta barabil sortu bizan daula. Bida azidatzi zu Jon Lizek. Epa, itxoin, gauz bat hainaiz gaizki ikusten, hemen, momentutxo bat, ikusle kopuruana, muitu ingoet. Ai, ezin dut. Epa... Zitalek berakia bildura ematen du, bai, ize. Holaxe. Jaro, Atenea nahiko... kontuz, zital be hori onda, okupeta horretzi nahi zitalko. Da Instagramen be bardin. Mendik azta. Gidoi bajua daukan jendeaz da firatzeko adino Jon Lizek. Epa... Ez, obinati ez dakarrenak ez dakizer ofizial. Oficial. Ze broma da. No paño follower gitxo dako da, ze coño se kontatu. Verificado la cuenta. Verificado. V faltxo bat imintzean emotikonuga. Oh! Zer da, gorke hiedo, Alan? Guau. Ez dut eskapoit. Ah, hostia. Ez dut eskapoit. Iliteiate, Venga, hemos oso bet. Hemos oso bet. Zitalko obia da zital baino. Impone más, esateko jargek. Zitalko lagun batek deitxut noz da... Da... Satan txikin satanko... Ba, hortik atata. Bueno, txo, ontxe que lastan dator, afeizaten un, vale? Vale. Hala, txo, mingotau hori. Kaskutatik izun biaren mingote hortik. Eta mingot mutuen... Ni ogona izan maikak arte, ni batzu gero pasa, hemen txo bai, hori ingot, Discorda mututu. Eta hori mingot audizue telebizionetik. Vale. Hala, txo, gerarte... Aio. Bai. Vale, a ver, es que, karo, hemen liada izan da, hau irikiet, bai, gorde ingot berriz, hemen penumbran asko, baino salseo gutxi dago, tabernan fondoko hanbentilloa du jolasak, bai, pixka bai, baino gaur ez dauda hainbeste susto, asuri. Guain datozti sustoak sustoak ez uste. Ba, igual baten bat, baina ni oroitzen naiz joku honek hasierantzekala bastante potentia hasiera, baina gero ja bajoia ematezu. Vale, gauzatzen ikusi. Hemen. Vale, ate hori iriko berriz. Eta berriz beranua, bale? Neidunak sartu Discorden sartzea du, nekin hitzaitia, Naugen merautxian taldian, bale? Zital sartu dan bezala, neidunak sartzeko, Hola, bai pixka zuzeneko amaz amenoitea. Nei behintzat. Hemen bakarrik izketan egon beharrian, bueno, norbaitekin komentatzen batia, ondo da. Vale, venga, bagoaz. Eta jarrik esateu jokua kaskokin da beldurra emateora, baina honena da kaskokin jolastea entzute dituzu ahots guztik. Vale, tailerra hau ezin etiriki, zagizeatik. Prime Vision daula influencer baten dokumental bateo. Watch party bat antolatu hori ikusteko. Bai, Joliz? Kiko Rivera ala Zurine Hidalgo. Honena da, izkina bakoitzen apuntatzen joatea. Bai, eski kaskuekin esperientzia desberdina da, jolasetan. Baina jolas guztitan, Ilargi ez diozu bertsoa bota Jon Lizi, zure zuzenekon.
Vale. Hemen, onda momentu bat atzetik atazaitela, bida. Orduan, hemen dirut. Joder, eta fallatu ya. Bugeatu inda. Joder, bala guzti gastatzen nahi, tontua bezala. Ez da hiltzen, tio. Buah, bala gabe. Bala gabe. Eta nio bintzaitet. Labanakin. Bai, bakarrik bizi bazea, jendeakin bizita, olako jolas baten zabiltzala, sorbaldiei ikutzen badizue, ez dezuko kasko egite. Ni bakarrik bizi naiz. Ez da ez zer, jarki, jaintzak gastatzen lortzen dira bertsuak. Gerturatu gai, ja, nahi zau sortu gerturatzea. Ba ez dakit zein da antontu. Paretan aurka da bien zombila, bai, tio. Resident Evil 6 ez da jokatu. Labanakin hijoa eta hiltzen baditili iteitzea, balak... Ez que hiru daude, tio. Hiru laue, bai? Bueno. Ezin diakatu. Ezin diakatu. Korrika jungo nahi, proba ingoet. Txia dao. Hemen ezin da zerrikutu, motorretan. Hilda nago, Uberrak beta horreko batzu behar dituzu, eske gaina joku hau Uberrakin jolastu daiteke. Pasada gari izango zen, Abuztuko paga estran haut. Ba ez, garestiegia da Uberra. A ber, duda dakatena da. Mapa ondo behiduatukot. Zera, generadoreko ate hori itxita zeon. Bale, badakit zein. Bakit zein. Aurkitu deuleno argazki bat, foto misteriosa. Gabon, Axuri, ondoloin, animo, ja hastia bukatzala, bihar ostirala. Hau, eta jongo gea tximini horta. He escondido algo interesante aquí, a ver si lo encuentras. Consigue la escopeta ya, ¿y cómo lo consigo?
Bale, orduan, atzeaka jungo nahi. Tximinian, hoi da, ez dainu, tximinira jungo naiz. Baina naiz guatzen nun da hon tximinia. Hoi da, asuntua. Eskopeta hor da, hoi badakit. Baina ze pasatzean, nik eskopeta hartzen badet, hemen zauze jarri behar diot, pixu bat jarri behar diot, bestela itxite zait. Bale? Orduan ezin dut erabili, eskopeta. Orduan, ni ustet hemen zeola tximinia, Hemen. Hemen dihun da. Ezin da hartu, Jon. Hemen. Hau da tximinia, ez? Bai, bida hemen. Jak. Eta hemen zer dago? Esteroides, pa que son estos? Hemen, hauen Eta hemen dago belean atea. Ezin detela, bale. Orduan, hau zertako da. No puedo usar esto aquí. Vale, a ver. Fortalece la musculatura, incrementa tu salud al máximo. El efecto es permanente. Usar. Vale, honek iten dit, tu salud máxima ha aumentado. Vale, hobetu iteit. Vale, osando. Jo, hemen gozpila utzi nitune, Eta mendigoa berriz toki berdina. Hor dago gordetzekoa. Eta ez dakit orduan zein bardeten. Tximininez, harri hortan zan, berriz jongo naiz, baina ez dut uste, Tximininez... Honek egon beldurra matu. Hemen ez du ezer. Ez dit ematen aukera, zan hau. Hau da tximini argazkikoa, Ez dago beste ezer. Bale, orduan, atzea hueltatuko naiz da aukera bakarra da beitikan jutea, baina ez dakit ze ostra hasin behar deten, tio. Eta ni hoien aurkazin dut burrukatu. Zauden lau bos bat edo hola zauden. Bale, ingotena da igual... Ezin dut, ez? Bale, ezin dut. Gorde ingo du berriz. Hartutako gauza gordeta ukitzeko. Nola izu erratzeit jokutan ataskatzea, Hamazazpi bala. Hartu dut munizioa ustet, ez daño, baina berriz jungo naiz, Igual du, oaintxe gordet berriz jungo naiz, reune las cabezas zeri bururiz da. Dago ate bat, Jon. Bai, azkenia lortzazunen lomizia kriston subidoia. Dago ate bat ditula 3 buru txakurranak, bai. Orduan, 2 lortu ditut. Beitu poltsikon, ke cabrona. 2 buru lortu ditut, orduan 3garrena lortu behar dut. Baina ez dakit non da hon, hoi da asuntua. Eta segura aski hemen beitikan da, hola. Esaten du, bai, estatua. Ze estatua. Vida. Hazte con la cabeza de la sala de disecciones, vale. Bidan un daun sala de disecciones, ikusten zue? Vale, Jon, hoi da. Horra esate, reúne las 3 cabezas y sal al patio. Hazte
eta esante egin nun dagon. Eta gero dago konsigue la eskopeta, baina ez dakitela nola lortzen. Orduan hemen beran da. Vale. Eskerrik asko Jon. Baina, nahi iruditu zait, atea itxita zehola. Hemen ez du, Bastante laberintikoa dago, Txen pixkat, Txen pixkat. Txalo, txalo. Hemen, hau eta irikitzen, bai, irikitza. Ostras, hasieran naute. Ez dut ez erresa, bega, guazen. Hemendik bera krematorioko pista ez dut erabili, ez dut erabili. Vale, hemen dakat munizion de eskopeta eta hemen psikoestimulante eta hemen giltza bat behar dut. Hoi ezin dut, iriki, hoi fijo. Orduan, hau, ez dakit zer dian. Medicina que agudiza los sentidos, lo que permite detectar objetos con facilidad. Va, ez zartako beha. Ez que krematorioko pista hiru nebaztu berriz irakurtzen dugu, baina hau da hasiera. Eta zein da eskopetan krematorioan gaude, hau da pista. Lucas, he cogido al tipo que se empeña en escapar. Lo he encerrado en el incinerador de la izquierda. De la izquierda del todo. Sácalo cuando esté listo. ¿Sabes cómo abrir el incinerador? ¿No? Acuérdate. 3A y una huella. Haz lo que quieras con su chica. Eta suposatzea, hau dala. Está cerrado. Va dicho, Irua y una huella, bai. Baina zer da irua? Pastilla erabiltzet? Ezin dut erabili. Ez da botoiik, ez? Está cerrado. Es que nik uste y una huella de la mano hor dao. Vale, oain esate dizuet izenak. A ver. Hemen dao. Travis, Lara, Craig, William, Sauron, eta hemen dago Tamara. Esan du algo de su chica, 3A y una huella. Haz lo que quieras con su chica. 3A y una huella.
Ah. Vale. 3 y una huella, vale, hau da, hola da, tío. Oso ondo, joder, bai, oso ondo. Me cago en la leche. Ona iargi, ona. Bai. Vale, honena da hemen buelta eman dezake dala, orduan ez detakatuko. Hemendik ez? A ber, zer da hon hemen barrenen. Bida, jabe de... Vale, hau behar genuen. Oso ondo. Toma. Ai. Nik ez dut akatuko paso. Ai, hemen entzerratuta nao. Bueltaka nabil bakit, Gorde ingoet, bale? Ez daude komandoak. Iargi, oso ondo, Tamarana naiz konturatu. Gorde ingoet, jake giltza bakaten. Eta intzen baiate berriz ez ziteko hori dena. Ez que komandokin John Kriston sustoak hartuko ditu. Da ez dena ibili... Doma guztik komandokin azkenen asarretu ingo naiz. Vale, orduan guain juten naiz a la sala de máquinas eta korrika noa, Ez da aurkitzeten. Bale, hemendik, ultra goxka bat. Por cierto, kanal hontan Resident Evil 8 ekarrikoet, Corre. Vale, eskopetan... Zea? Iriki. Ze, ordena horrei, guain irakurtzei zuet, Ude ordena hori berrian ondon, ja, bueno, hemen dakate, Ordena hori hor dao. Vale, a ver. Eta nun nao. Ostras, tío. Vale, baina ni nire juna a la sala... Hoi morgea da, a la sala de disección, vale? Gero bueltatuko gea horrea. Orduan. Hortik etorri nahi. Eta hemendik. Vale, munizioa. Karo, baina alde horta jun behar dut bida, tío. Hor bitxo badao. Vale, morgetik jun behar dut bai edo bai. Nik ez da disparatuko, korrika nua, Paso. Bueno, hain balak bazkat gutxinez. Horrea sartzen banaiz trampan bat izan da, fijo. Pobre hombre. Joder. Zita, zuzea izean hau txakintzo zeiten? Bai. Joder, tío, que cabrón. Entzuten hau, eta uste nun hau zala. Bai, da, justo hauria gertu da. Uste nun irratia, tipoan irratia zala.
Tari, cago en la puta. Vale, va, en la sala de disecciones no está. Oh, hazte con la cabeza de la sala de disecciones. Con la cabeza. Hau jokue ez da ikarazkue, etxo. Ez. Ikarazkoa ez da. Bueno, hasieran bai, Agertzen datxu zaunen monstruk eta bitu. Amuma tortiles Madalena batzukaz. Arpi bardina emitzen dut. Bidan hunda un txakurrana. Ia, non da txakurre. Bida, Bida ze pasako zaiten, Zeo ze pasako zait fijo. Apa! Banekin. Coño! Gure lagune! Ba, hor motozerra ikusi. Ezin dut hartu motozerra. Olo! Pues era, eskue desinfektateko. Hauri koronavirus egaitxik. Ba, hau nahi dut, tio, motozerra nahi dut. Zezen bizu oin? Ba, tipoa akatu beharko dut, pentsatzet. Ostras. Morroi ese baino gaztirua dabile, Antxik. Auri. Saka. Da gero kutxillu sartu. A ver, disparatzen hasiko naiz, Hala, montxu plastazue, bat ezpentzerru. Iru tire monar pizen da morroi. ¿Crees que puedes dañar? Ya, es que... ¡Sano y salvo! Hola, venga. Gabon ardo beltza. Es que igual hola estetin behar, ez da que nola emardeten. Etako dugu bertara sartu da, hori morroieri hostia txuke moteko, Hala, venga, porque que sin sea libre ya está. No eres nadie. Nola inbardet? A ver, za esateuen, ez dago komandoik horrela ez, veneno... Ez graziz, konstantzien. Ez diozu asko egiten ba zaku hori egin, batez, ez diote zerritan. Ah, bueno, gutxinez hemen haste naiz. Vale, sendatu ingo naiz. Pixka panaola. Hemen ezin dute zerrin. Aztera sendatu eta gorde, ia. Oreka galtzezun, horrekin lotuta zoze izangoa. Bai, igual bai. Hemen zon hartuko edena. Pobre hombre. Vale, hor txakurra. Bidatu ingo eta munizio gehiago daun, tal. Eta hemen zer daun, bida hemen. Ate hori, bale, zinet iriki. Polbora. Bale, txakurran hartu behar dut da kitxo. Bale. Bale, baina ez dakit nola akatu behar dan, Probatzea jongo da, labanaki nola? Bai, txakatu sakue, eta gero labanak... Itxoin. Hemen labanakin ez zetetan. Bueno, sakuai ez zetetan labanakin. Sinmaz. Ez, bai, berori morroi datortxuniko emun sakuri berari jotentxo eta desekilibritzen da, eta orduan sartun kutxillue. Bale, orduan pistola ez zetera biliko. Pero, bueno, ez dakitz, pistoligaz bala galtxinzuz, ez daipa. Ja, bai. Venga. Proba error.
Bida tipo horri erreta dena inzala, Bai, joan zara, kotxe barrun, herramienta... Hoi oso ona fan, tío. A ver, Aur, bai. Los cojones. Kontuz. Hauntxek emon. Oinamon, da! Aurri, oinatzen. Olo! Auran, taka, oinamon. Zaska, atxe eskapa. Es que superatu gaita ikusten. Ni motozerra uneidez. Ezin da lortu motozerra. Ya sabes. Akatu dit berriz. Ez. Oh. Ez. Pistola erabilikot, Échale cojones, Izan. Ikusun etxo, ia. Jo, behar pixen emon da bezpat txoritzen ezer. Eta hemen jartzen bana izta puskatzen badu hau. Ez du... Buah. Hostia, Horrez, Ui. Olo! Hostia. Ama Putin Ignatius, ia, kontuz, Buah. Se kristale txamate gaina. Oh. Igual se aguanta te clave bizu, ez da itxe, Buah. Como nor, saka. Ahora mon, taka. Bida, motozerra. Kabroia, zenek erabiliko motozerra. Ez, guain nik hartzen den motozerra, guain hartuko ez. Se va a cagar. Venga, txendatu ingo nahi. Vale. Txoin, ez que zaidate hartzen. Idiot ekilibrioa galdu arazi. Olo! Venga, guain. Hau da Star Wars bai motozerrakaz. Te goreagan, tío. Venga, emon ahora. Dios! Sobre, motozerrakaz emon da ez da intento. Bueno, zeu, Guain, bai. Bai, Buah, venga. Venga, dale. Kontuz, seguro monstruo bihurtu zinala, seguro. Bueno, Emonao. hilit diate. Ze koño? Ez dakiz, hostia, bardan ondo. Ez que gero esan dit, mantentzeko RB eta LB. Orduan ez dakit. Ba, berri zingo, Ostia, zein berreskuratu edo alan, edo... Bai, ez dakit. Zozea eta zaio lepotik. Zer da? Bai, zer da, Temille, horkue, Terminator bikue. Bai. Holako zozer ez da, gauen dios, txo. Ostia, gaur egun nada, gaur barrea libra dau. Pero bueno, daire egun, bizarrik osko. Lasa ejun, ne batzu ikustea, Ez, amaiketan da. Txauke matxun desu niko hori. Bai, ni amaikak arte. Zordu da? Amarrak. Ondo. Bale, hemen hartuko ez gauzak. Bueno, hau ez dut behar, baina... Bale. Baina eskez dakit noiz evoluzionatu da. Ze balakin eman da gero, disparo batzun ondorioz eskez dakit. Motozerran noiz eman diten aukera... Ja. Oso random iruditu zait. Entxaleik denpori garzan dala, ez da? Venga, Ignatius, venga, taka. Ia, sortzi pertsona gauz, venga, animo kemon. Venga, aurre, venga, sakatu. Damon tiro txo tarpillen edo, venga, pimpo. Joder, txo.
Argi. Txo, bai, Vale. txinetako pistoligaz, ia. Aulan, venga. Aulan, venga, elegante. Motoseri bezu bizan. Oin kutsillo batara. Ez, ya está, motozarran bila, oain motozarran bila. Oain ondo hain iziten. Venga, itzipaken. Vale. Torre. Oinemo nau sakakadi kontuz, Bai. Aurrala, venga. Eta trakatra. Epa, torre. Atxez egin. Sakatu olako bat eta... Hola, pumba, antxe. Ua, eman dit. Vale, guai. Eta orain barriro. Kontuz, Vale, Dale, sendatu. Zorda bat. Ah, vale. Itezait, zeatu, motozerra... Kongelau itezait. Osa, kongelau. Kalatu. Ya. Trata de arrancarlo, por Dios, Carlos. Ya. Aula, venga. Ua, sendatu. Kontuz. Bueno, ni kontuz ez no tengo algo ya pasada. Ua. Aula, venga, popati. Ahora mone. Ostras, tío. Esfelche, niñois. Gana, txatxu geratxilla... Vale, igual enbiz danak apurtu. Zelan da, sako danak apurtu. Ja, baina hoi beak hartzen du. Beak eskatzaitu. Bai. Joder. Imini sako nazio. Ua. Se, tío, zarrito Guai. Bai, duek gitxik apurtuten du dana. Ya está, Ni uste baiet. Venga, dale aur. Listo, Ez da, oin zinamatek da. Tío, mira hankak. Osea, zuk uste zu normala dala. Ya, bitu. Venga, Emon. Hazme un favor. Ese es Emon, es Ichi. Va espada. Venga, oin No jan, te va espada. levantes. Ya está. Sí. Vaya, oso gore, Bai. Guapo. Bai, motozerrak izte, Zoze iriki behar dut, motozerrak ez da izte, baina. Bai, seguru. Hau. Ateren baten niko zule giri. Ona. Baina apurtu ingo datuz, da? Gabon, lasto, eskerrik asko hemen egoteatik. Oin. Vale. Oin. Listo. Oain, ya está, txendiatuko temen, ez da bazer, Vale, sendatu ingo nahi. Alpagat medizina, ja. Dena gastatuet. Baino, kombinatu dezaket, vale. Sendatu ingo nahi. Oain, nola burua dakaten, bai, hoi da, Jon, ate hau irikiet, eta listo. Vale. Zer, burua, gero eskopetin leku nimini buru edo zer? Ez. Ikusiko zu, dago ate bat lortu nitun atzoko zuzenekun lortu nitun beste bi buru. Olako txakuranak. Eta horrekin ate bat irikitzet. Vale, ez da gizatik, ate hau ezin dut iriki bain dit. Berde biltza hau ez da sugeana. Horo, baina ez daken ondago.
giltza hori. Uste nuen hemen aurkituko nula, baina... Supetxatezu barriro agertuko dela... Imposiblea da berriz agertzea, tu. Zelanda... Ignatius. Ignatius, zet uste, tío. Ignatius zan, ez dakit nola izerazun. Vale, orduan martxain, goet. Bakizun ordan Ignatius, ez da? Ez, zein da Ignatius. Bakizun ordan, la vida modernoko abizardune, gafadune kalbu... Ja, bai, badaki zein da, bai. Hostia, txo. Vale, guazen hementik. Ba, lo único guain... Guazen. Lo único guain, korrika, Txon jarriko... Badu antza, bai, ilargik esateu. Bai, ez da? Guazen, bai. Guazen. Hemen ato azken, joa, Lehen imin jau, noki izan dau? Batek imin jau. Guazen da... Zeran da, hemen dikat da munduko taldeiko gina. Hemen jau, txilmafiak esan dau esetz. Txilmafiak ez. Eurete osinori ese rezateko modune, etxo. Txilmafiako daude pixka subiditos, ez? Bai, bueno... Bueno, behaien paperen. Bai. Entzutezun horbait kantari daola. Ez dakote mintxe hori. Audillo azuk ez dakazu. Bai. Mira, la puta vieja, tío. Berriz, Txan. Txen gordiko, teneiz piatzen. Emon tiro bate atxuritxo. Bai, emango jat, baina lerego gordikoet. Emon tiro bate atxuritxo. Bai. Giratzen hasi da, bai, burua giratzen hasi da, Jon. Bai, está tiro en la nukaan, todo etarra. Todo etarra. Bale, hemen, zozo uste, bai, balak eskopetanak. Eta hartukoet, hau, medikamento dakatela bat. Eta bai giltza utziko etxaen... Gero behar badet, hartuko. Hemen upatu piel abestu behartzun. Venga, Tiro laruka. Ez dituzten. Hemen zea dijoa, sekuentzin bat dijoa, ez dituzten. Eske oso tertirekoa da. Bale, eta zakurran burua, bera, hemen da. Lortu nitun bi, eta bain hirugarrena jartzen. Harry Potterreko hori. Hori da. Nola itzen azun? Zakit, bizkor? Bizkor, bai. Ies egin, txabal. Vale, a ver hemen zer dan. Oazen pixkat investigatzea. Inolo misiak. Nola? Fang o flag? Fang izan azun. Gana hitz batzen ondo nire batzen. Pintxo. Hortik etorri naiz. Seguro hor karabana euskaldunen bat hauela eskalatiko bat. Eskaladoroitako bat. Bai, seguro. Hippie porreroitako bat, ez? Nere hautsa da entzuten. Lomi setiño Fluffy. Igual da Fluffy, Vale. Bida, hemen... Bida, behatzi txamponekin pipa lortzen dut. Ezin zu hori hartun eta bereganin kontra herramienta eta pistolia hartun. Ez. Es demasiado tarde para ellos, vale. Hau da familia argazkia. Fluffy, bai, Lampixel, Fluffy. Hori da.
Txirula jo hartzaio, lasaitzeko. Me siento cada vez más extraña, pronto me convertí en lo... Ah. Ia, jogurrek... Bida, txamponak importanta dira. Hiru txamponekin... lortzen da eta hau. Eta 5 txamponekin ebai, hau hobetzeko da. Bai. Pertsonajea. Bai. Ui, sujetadoria. Epa. Vale, aha. Bida, hemen gordetzeko da, oso ondo. Oso ondo. Pistola rota. Ez dakit zertako da, baina pistola rota. Vale. Zikeran kulatigaz emoteko hostibet. Vale, txampon hauek gastatu ingo ditut. Txamponekin erosiko eta hau. Txampon baten truke. Txampon. Era un sujetador amumari, ia estretiz beti ditxe matxun zikeran, Incrementa tu salud, bai. Ez que pertsonaje hobetzea importantia da. Hori, ziklo osasuntxuak. Bai, txirula jotearena oso residentable izango da zen, esate holan pixelek. Zure eta monan sujetara ez izatea iargi. Vale. A ver, polbora gorda ingo beti igual, Bueno, zinekin eramango beti. Vale, gordetzet da aurrea. Hau, adibidez, mekanika hau jokuan asko gustatzen zait. Eotea puntuak gordetzeko. Nahiago eta hau edozein momentun gordetzea baino. Vale, tamen ez da... bai, ez da beste zer, vale. Epa, telefonua. Estás vivo. Eres el primero en llegar tan lejos. ¿Qué necesitas de mí? ¿Vas a ayudarme a salir? Sí, escúchame bien, Ethan. Mi familia y yo estamos contaminados. No puedo irme de aquí sin arreglarlo. Y Mia tampoco. ¿Hay algún tipo de cura? El suero es la clave. Debería eliminar esa cosa del cuerpo. Solo si no estás en estado avanzado. Bien. ¿Dónde está? Si supiera dónde está, ya me habría ido. Pero creo que mi madre lo ha escondido en alguna parte de la casa vieja. Si lo conseguimos, ¿salvaría a Mia y nos iríamos? Sí, y yo también. La casa está junto al agua, no tiene pérdida. Vale. Espero que puedas con mi madre. ¿Tu madre? Cuidado. Te están buscando. Vale, guain, ulertzen dut jokua. Dijoa, guain familiko guztik akatu beharko ditut. Akatu detaita eta guain guaz beste etxe batea eta hor dago ama. Azkana muma zango da, ikusko zu. Fijo. Eske uste tala zala, naiz guatzen, baina uste tala zala. Vale. Beste etxera guaz. Nik uste handik dala. Txentxen hemen. Hau ezin dut. Ozagatu zer. Vale. Hau aurreago... hemen... zer da bai. Vale. Hoi atajo bat izangoa, beste nun baitetik. Amona final boss seguro, bai. Ez que uste tala garia. Seguro. Vale, bidea hemendik da, bai edo bai. Ni joan ere pistolitakin da bala batekin bakarrik. Vale, etxe honetan egon nintzen bideoan. Batzutzean bideo bat atzoko zu bazina justu. Diskutatzen ibili nintzala zola bestea, etxe hau da. Vale, hombre.
Beldur barik. Ja, oitu naiz, pixel. Atzo bastante susto de hartu nitu. Ez, 27 bala bazkat, Baina gaur ja bastante ondo. Bai, neuke sustu emon arte ondo biltze, Bai. Buah, hasi gea. Buen, Zer esan da hortik pasada, no? ez da, bitxo bat. Zakin jugo naiz, labanakin. Hala, ondo, venga. Sep! Hau, udaran bezala, sartu zaizunen gabian Bai. gelara zea bat. Moskito bat. Igual. Bai, egiz esan aspaldiko... Aspaldien ez dago... Urtietan ez dago lako insektoa askorik, Udara hontan nik euki dut, Bai, Etxean, bai. Dainamen errekalbun bizina, eta... Ostia, dibe. Ba, errekan, joder. Moskitxo bat! Nire, joder, zer daba. Ostia, txo, fabrikek ze koño boten dago, edo ez dakiz. Está arriba, no subas. Benetan dino... Estainokia Australia badan, normal, benetan. Australia... Nik honetetarako ezin dut, beste residentara arazioa, baina lehen pertsonan, ufa. Ba, lan pixel imaginatu hau VR-eakin. Australia da. Dino txu eskietatik gora dauela eta ez izeteko. Gora nijoa. Epa... Hori da. Ba. Hemen ezin... Vale, usted hemen ezin detela pasa. Epa! Ezin goet pasa. Okorrika. Vale, ezin zango zu pasa. Bizango zu... bueno, beste mandatik. Pasa bai, baino korrika. Usted gero lanzallamas batekin... Vale, hau da hasiera, vale? Lanzallamas batekin... Puskatzen... Hemen zozetza, no? Hemen. Mapa, vale. Mapa bakat. Galeria eta bidazkairak hor daude. Mapa de la vieja. Vale, hemen, objetua lortu nun bideoan, hemen iteko. Baina objetu hori guain ez dago, así que lortu barko da. Hau inzun ez da, hori girizpina. Hori da, vale. Aramu eminzunan eta... Guatzen naiz hemen honintzala izkutatuta. Neu akorden. Eta, hau da lantzaia masa. Mango deia, vale. Haguna da, a ver. Mango. Ez dakat osua. Zati betako zu ez da? Bai, beste bat lortu barkoet, vale. Vale, Jon. Eskerrik asko pasatzeatik. Bai, gabon. Aio... Vale, eta hor motxila badao. La mochila de Pocholo, ia. Vale, hemen gordetzako da, bai. Ahora puedes llevar más objetos, ze ona, bida beste fila bat. Bueno, ondo. Beste fila bat, zelan da... Maradonak zen, beste fila bat. Beste fila bat. Venga, siu! Rakatra! Vale, hemen gordeite. Aldan guztitan gordetzia, bazpare. Hor armaizuen be, alzu... no. Hemen ez zait interesatzen... Jo, eske eskopeta, nahiko nuke eskopeta, Ikusiko hori bidizu dinena 2 escopetas tengo? Ez ikusi. 2 escopetas tengo, nola, zer da, koñaz. Bai, callejeresoko bat. Vale. Ze kotxeana? Bai, positibo moten dau, eta dino... Bueno, señor, pues le voy a poner aquí una denuncia, no sé qué da. ¿Pero cómo denuncia? Sí, porque has de positivo. ¿Eso es un delito? ¿Le he matado yo a usted? Daños canine. Una cosa te voy a decir. 2 escopetas tengo. Se la han dicho. ¿Usted ha bebido? Pues sí, unas cervezas y lo correspondiente a una cena. Ahora, aldatzen edo arra botille bi eta patzaran botille bat, edo batetak edo itxurri gure. Bai, auskalo.
Gabon, Arkakuxo! Homer, Arkakuxo! Bita, Arkakuxo, nik asuitzen txut. Vale, bitxoak fuera. Bueno, ez Arkakuxo, azken nintzen montazu hori, Wi-Fi eta Bluetooth edo ze hosti. Ez que ezak nondezun barro deten, Ah, vale, hemen... Atzoa, Eta arriba, no hemendik etorri naiz. Jo, ez dakit bidea zein dan. Hortik etor zara? Etxein da hemendik. Ate hontatik sartu naiz, etxera. Zinez bota honea, ez? Ezin zu pasa beste mandara? Ez dituzten. Eta bide bakarra hemendik handa. Hemen hasiko izaitxea takatzen hauek. Dino jargik, sexy team, Discordekit, Arkakuxo, ibila, zuzenekuen. Arkakuxo tino ez dako astirik eta datorren astin abiseko skule. Arkakuxo lan berrein ez, hasi da eta atope bilikoa. Zein ze oin zure bihar barriz ba. Jandarein esan zut zala? Bai. Da zer emoten zu? Arkakuxo, ia. Jo, ez dago beste bideik, ez? Mapa bidatuko. Ni Arkakuxo Jon Liz falta da. Comedor. Comedor. Resident Evil. Euskara eta literatura. Ave Maria, joder. Esto es aquí intelektuala zarana. Vale, hemen diken ez sartu. Bidar, gertapia daude. Kasko. Esko izuak inimar dena. Hemen diken ez pasa. Vale. Dino jargi, bu Arkakuxo prime eman dit Jon Lizek. Dain Arkakuxo, jo, nik eman nahi dizut. Datorren astean, osea, hilean behin. Aparkatu, osea, hilean. Dino Arkakuxo uredateko. A ver, itxoin xomorro badakat hemen. A ver, urean goet. Kendu, coño. Kendu, koma, coño. Vale, gantzua bat oso ondo. Atxera sendatu gorde eta ura edan. Ibila eta shiftalen aholkuak. Joku ari batzu ondo pasa, hoixin behar da. Vale, hor dakat gela bat, eta hortik ganezien pasa, Esko hoi zehatu arte. Jargik, sortea duten direño izaten. Ea probatzen duten, takaso pixka. Daño Arkakuxo. Jajaja, bihar egun zen izangoet. Batzutan Arkakuxo ezagizi da, azteok. Si talko cegas, zaude tentaciones, ikusten, ez? Ibilan zuzen eguno ikusten, joder. Konpara kostazu, atxera eta amona zelatan. Bida lortu bet, hau, Cerrado tentaciones en ba. Zeran da Pantoja. Zeran da Antonio David Flores. Artun zuia hori, txiskerue. Ya está, Hor bada... Uf, joder. Guain, ja. Eta behar dut hemen mangoa. Gaur 6 meses después, atxo bukatu zen. 5 años después, era Antena 3ko pelikule horrek, domekatako pelikulek. 5 años después, pasado en hechos reales.
Hemen dako zibizo. Jo, baino ja gastatu ez kasi dena. Ja. Hori izango da... Azken fin, arma atako zuz bizunentzako. Eta amatxitzen dizela pentsela izan. Dino arkako zo flipeten dagoela. Ez dakit segaz, bai... Vale, hemen gantzua. La isla de los... pendonesekin. Jo, baino... Karo. Tomain zeiten ni. Isla de las Tentaciones ayuda a Auri. Nescalago negas be follebes, ia. Gordain bat. Ah, badakit. Movida da, lortuet, kombinatzeko hau zer da. Fluido kimiko fuerte. Ah, ez da. Burundangi, ia. Brundanga. Atzera eta gorde, dino jargik. Salomisek dino gabonak arkakuso. Gabon. Ez di joa, oza, Gabon besti gabe. Kaixo polit. Vale, esko baina ez da kasua. Ekabra, puta. Eta ni nola itetu bain hau. Enun gastatu bain, tío. Joder. Ba, kambiz jarmi, joder. Ba, espada. Hor palanka, lortu bade palanka bat. Eta palanka... Ikirin ez da? Eso iri armaizu edo zer? Bai, ez armaio ikus... ez da... Bale. Gauza da, hemen daudela bitxok, da nik akaten dut, Oiek, edo nuntzan bestea... Imaginen zara moskitxo batzuk hiltzen zaitxu hila. Dice, joder, txok, ze forma dao. Ba, el plano hau baketzer da, bai. Jain. Hori. Hor dago bidea, karo. Baina esko baina ezin de... Ez errein. Justo zuzeneko paradaz, ez dakitxe besti barrini pasadatxoien. Joder, ezin jo bintzin. Discord, zelan du, Entzuten nozu? Ni bai, ni ondo entzutet. Zuzenekoa ondo dijoa, ez? Minde zuzeneko barriro, ez dakitx? Listor erasotzaileak dino jarri. Ja, baina eskazien ez da zer, behin. Nola itet hau? Joe, enun gastatu behar zu guztia, tia. Ah! Ah, pentsamendun. Ba, ez bain bat aurkitzen... Zako zuzta? Ez dakat sua. Ez da, horregaz disparo guarro bizekaz ez utxen ez ebes. Ez. Sua behar dut, bai edo bai.
Ia, etxau, ia. Iargi dino, zer behar duzu, zua! Bueno, iargi dino fluido químico fuerte, burundanga, bueno, neko esatena. Zer behar duzu, zua, dino iargi, kargakusok. Listo, mugiko horretik ordenagailura egin du salto. A ber, baina zein listo dituzu? Gnor. Noiztik, listo, erasotxaiak dira, bai, nei bai. Zuzenekoa ondo doa. Momentuz batean gehu da pentsamentuan. Pentsamenduan. Ostia, txo. Claro, nik hau puskatu de, uste area jongo nintzala, baina eskemen behar dut palanka bat. Eta zu guztia gastatu eta hau puskatzeko. Eta hemen ez dago beste zer. Cago en la leche. Jamonari zu eman. Ezin diozu zerbait izu eman en plan antotxa bat sortu edo zerbait. Ez que ez dakar sua. Hoi da problema. Hoi disparokin ez da puskatzen, Ah, bai puskatzea, A ver. Vale, ya está. Vale, oso berandu du zuzenekue. Bai, ez da bardura, Bai, horrek haulan. Horrek labanagaz hil eta bestie, urbildu ezin naiz, urbildu. Ez da? Guau, vida mía. Ethan, ya está bien, Mia. Quiero respuestas. Eskusko bestin apurtxo bat. Es verdad, y quería explicártelo, pero... Zeran da apurtxo bat ikusi hortik zer badago. Esto se ha ido. Papá, ¿no? ¿Te importa que me lleve a mamá un rato? No te quedes ahí. Ordori? ¡Haz algo! Hoi da anaia, bueno, semia. Joder. Familiko semia. Vale, lortu dut objetua. Ordu noain juten naiz berriz areagora, tal... hemen txampona. Ondo. Jo puta, marichulo violador, hostia. ¡Fuera! Uf. ¡Aquí! Ay. Cabrona. ¿Qué coñemos ahora? Vale. La puta vieja, tú. ¿Verdad? Ay. Joder, te hau itxita da. A ver, pentsatu pixkat. Zer horia...
Tipa hau ez da amatxi, bai ama da, Lomizia ama da. Eske gauza asua beharko nuke, tio. Hor da. Eta tipa honi ezin diot akatu, ez? Ez dio disparatu. Tio. A ver, no jumbardo. Hau la leche. No jumbardet. Igual dispara bizu horra erliene horra Ama izatzeko. Sala ez. Ez que ya galdu nahi, labirintikoa dau, baina baki jumbardet objetua lortu eta así que... Uste hemen didala. Bai, hemen dida. Hemen. Hau nahi nuen itxi. Txitsi zara, denporigaz osatu? Ez. Hau inzun ez da? Bai, bideoan. Recuerdo horietako baten. A ber, etzai datatzen irudia, tio. Hau. Manejoa. Zertzaz, oso berandu zuzenekoan. Bai, total berandu du, ¡Joder! ¡Joder! Zazpi bat segundo dalan. Honetiz, kargateko horrek ez da, pantailek. Nola? Honek pasilluk dizela... Bai, pantalla kargatzeko hori. Bai, pantailek. Vale, hemen ebain manibela behar dut, aztakat. Aukera dakat, gora igotzia, ezingo etela za belean... Hau behar dut, aztakat. Eta aukera bakarra dakatena da hemen azpitik utia. Vale, manibela, hori da. Joder, bueltaka demora guztin, Bai. Bai, manibelakin, hau geiste, atajo. Epa, a ver, bitxo. Mapa behituko dondo, nondik ganjun behar duten. Ezker, aurrea. Aurrea. Gino jargi bueltaka, baina basoz aurrera. Bai, banua, pixkanaka. Bai, burgo.
Pedazo de mierda. Vale, han dado. Junta. Vale, hondo. Vuelta. Vale, hoge txan, lehenengo gorde ingoet. O zeitet. El manibela erabilikoet. Vale, hartu manibela. Eta ingoetena da gorde eta aurrea. Ez hemen etzan gordetzen, puta. Gazte gordeko. Vale. Zero puska dino jargi. Zer da, hau. Vale, giltza bat. A ber, joe, eta bain jun bardet bestaldeaino gordetzea eta tal. Claro, baki ustean bardeten, ez? Bida, hartu gara, giltza hau, da la llave del cuervo. Nago hemen, eta jun bardet honeaino. Giltzakin, baino, karo, ez dakal lekua. Ja. Inventarioan orduan jun bardet ustutzea. Bueno, itxoin. Eta bain? Guain bai. Baina hau ezin dut hartu ez, bai. Jak. Guain sua bakat. Egin behar duzuna da sexy izaten jarraitu. Arrekago iso. Vale, ordu jo barret. A tomar por culo, Ahí estás. Non da? Ahí estás, Cho. Bai, hoi esan dit. ¡Mira esto! ¡Entrometido de mierda! ¡Cabrón! ¡Sal que te vea! Ez di jarraitzen. Vale, eta hau irigi behar dut. Joder! ¡Que es aquí! Uah! ¡Qué susto, tío! Buah, bihotza te hace ikasi, Ni super konzentratu aia giltzakin, tío. Buskerrak. Se han dado. Muy bien, niñato. Vamos a ponernos serios. Guaintza, Ah, vale, txon. Solo Dios sabe lo que tú y Zoe habéis planeado. Esto es lo que pasa por meterte en donde no te incumbe. Tengo un tiro a partir de Torre. Vale, tiro. ¿Crees que puedes? Todos los años. Ez zein bar diot, ez da tiro eman edo... Joder.
Hola! Ze? Ondo, arpizen. ¡De castaño oscuro, me oyes! ¡De castaño oscuro! ¿A dónde te crees que vas? Ez, ikusten. A ver. Tío, vale, ya. Aquí bila, akakusok hori hipertatxu. Zure piso txekuga. Ah. Klip bat atea dit. Venga, émonos. No, ni eskapo ditet. Guain bai, ez? A ver, este jartzen hemen. Zoe, has intentado colarte en la segunda vez otra vez. Te creías que ibas a ganar, incluso después de lo de Evelyn. Ia, akakuso nire klipen nun ikusten. Bai, itxon ikusi nik bai. Amen. A ver. Ez di jarraitzen. Vale, eta hau... Ez di jarraitzen nahi nintzen esaten. Joder! ¡Es aquí! Uah! Oso naga. Eta gana entzun da, alan... Adalako zeuzer... Ez dakit, zek bota basun euskerra edo nina izan, Ni nahiz izan, Kakota zindu. Kakotas, bai, kakotas. Euskarrak pisu dako? Ez, bordun kakain jau. Ez hostia da, hau. Hori da Voldemort. Daueniko hor. Voldemort, txikia. Ternari txarotenan hor. Acerca del suero de serie. Los siguientes elementos sirven para sintetizar el suero nervio craneal de un serie D, nervio periférico de un serie D. Ajá. Creo que es esto. Uf, vaya coñazo. Emon X edo hori... Vale. Ez esaten dit bestia. Ja. Txontxo telefono. Mi casa. Bueno, ni uste hemen utzikotela ja jokua, Tienes el suelo. Bai, zuzeneko haitxikoa ja, Con bai. tu madre y sus akojona zara ja. Podrías Ez, haberme amar avisado. gutxi, beste gabe, ja deskantzatza. ¿Qué hay del suero? No lo encontré. A ver, tipa honek Pero sé zesateiten. cómo crearlo. El brazo y la cabeza de un serie D. No puede ser. ¿Cabeza? Bainepe Creo que batzuetan tengo entzuten algo eta... parecido. ¿En serio? Del brazo no Está- estoy segura. Ez dakiz badan dako telekone... No, aún no. Aún me Twitch queda la eta segunda Discord alda batera. Vale. Búscalo. Ve a la caravana después. Bueno, esaten dit karabanara juteko berriz. Bueno, ba... Hemen txausten dut. Alzu grabamen? Ez, baino utziko reposon bezala. Eta jazta. Bueno, igual hemen daka grabatzekoa, Non dago... A ver, grabatzekoa gaten, ja, total. Farolilloa. Es que... Ba, etxizo gertu ondo dut. Vale, atzea bueltatu behar dut, farolilloa behar dut, tipan farolilloa behar dut. Bai.
Hartu nimizuz da. Bai. Vale, total. Bueno, hoi kamaraz aparte ingo ze ba... Augustu inbardetu ustutzea... Movida guzti hau, bete-bete dakat. Así que hoxe. Eskerrik asko ontzaten guzti, da... Astearten ez naiz joku honekin egongo. Egon naiz beste batekin da ilargi hongo honekin. It Takes Two da kooperatibo joku bat, oain atea dela, bihar ateatzea, eta astearten probatuko dugu. Eta hoxe, astearten behatzitan da, larun baten gauen Fall Guysen ibiliko ga. Vale, txo, ondo ni zapatun seguruen lagungo, bueno. Hori da, zu sagardotegi, moskor. Penidaz, bakizu Fall Guys dala nire jogoriko gokuen etarikue. Bai. Gaina temporada berriakin oso emozionatuta zinean. Bai. Ala, txo, Gabon. Venga, Gabon. Ala. Ale, Gabon denei. Eskerrik asko. Ez dago ino horriteko raida, ez? Bai. Behatu ingo dut bazpare. Atenea ingo dio. Venga. Ateri. Iniciar right. ¿Dónde acá? Inkaso ateri, bale? Eta ez bain behiozue jarraitu. Andorran bizidan euskaldun badala. Ale, aio...